Sozialistak ordea oso haserre agertu dira, bai Bildu eta baita EAJarekin. Batetik, Bilduren gardentasun falta salatu eta atzo gezurra esan zuela adierazi du. Indemnizazioa 8 milioikoa ez dela azaldu du Denis Itsasok, 13 milioikoa baizik. Bere garaian, enpresa konstruktoreak idatzi erredaktatu zuten proiektua hori ere ordaindu behar den. Atzoko argazkian erakutsitako jarrera ere tamalgarritzat jo du sozialistak. Gogoratu du berez 24 milioi zirela ordaindu beharrekoak, eta 13 milioietara jetxi izana txalotzeko modukoa ez dela gaineratu du. 13,2 milioi gaur egun euro, zerotik hasteko, eta bitartean zabortegiak nola betetzen eta nola lehertzen diren ikusten dugun bitartean eskandalosoa iruditzen zaigu. Itsasoren arabera, Bilduk legegintzaldia amaitzean zabortegiak goraino beteta utziko ditu. Horregatik, Iñaki Errazkinek batzar nagusietan negoziatzeko batzordea egingo duela proposatu izanari honako erantzuna eman dio. Honezkero naskatuta gaude. Horregatik nahi diot nik ikusi eta entzun, lehenengo, eztabaidatzen hasi baino lehenago, diputatu foralari esaten zein dan bere proposamena. Niri ez dit balio esatea ez duela plantarik egingo, eta gero hitz egiten hastea. Zerotik hasi behar dugu? Baina esan bezala, EAJaren aurka ere gogor egin du. Jeltzaleek behin baino gehiagotan sozialisten eskaintzei uko egitearen ondorioz gertatu dela honakoa adierazi du. Arduradun printzipala Eusko Alderdi Jeltzalea dela. Bere kalkulo elektoralak eta politikoak edukiko dituzte, baino jakinaren gainean daude gertatzen ari denaz. Denis Itsasoren arabera, jeltzaleek Bilduk Gipuzkoa hondamendira eramateko bidea errazten dute. Gero haiek bere onera ekarriko dutelakoan.